Banka eta etika. Uztargarriak diren bi kontzeptu izan daitezke. Banka eta etika elkar batzen dituzten proiektu finantzieroak badauzkagu. Eta hauen kontraesanak eta hauen potentzialak ezagutuko ditugu gaur planteatu dizuegun programarekin. Erreportaje eder bat eta noski solasaldi interesgarri bat zeinean gaiari lotutako adituak edukiko ditugu. Eta noski nola ez bukatzeko Koldo Gartziaren errezeta goxo bat edukiko duzue. Beraz, ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Torturaren aurkako nazioarteko eguna izan zen atzo eta Egiari Zor Fundazioak simbolismo handiko leku batetik hurbil oroitu eta omendu zituen estatu indarkeriaren biktimak Donostiako Lakumbre jauregitik. Gipuzkoako gobernadore zibilaren egoitza izandako jauregian torturatu zituzten Josean Lasa eta Josi Zabala eta estatuaren indarkeriari zuzenean lotua geratu da etxe hori. Garazi Castañok Egiari Zorren izenean nabarmendu duenez. Aldarrikatu zuen jauregi hori estatuaren biktimentzako memoria gunea bihurtu behar dela, Espainiako gorteek onartutako memoria demokratikoaren legeak dioen moduan. Arratsaldeon, torturaren aurkako nazioarteko eguna izan bitartean, Juan Alberto Belotz Justizia eta Barne Ministroiaren hitzak ere izan dira albiste. Honek azpimarratu du ez dela damutzen Enrique Galindo Guardia Zibileko general izendatu izana. Adierazpen horiek Pili Zabalak, Josi Zabalaren arrebak delitutzat jo ditu, mingarriak, humilagarriak eta kezkagarriak direla esan du. Eta Beloken hitzak berriro gogorarazi didate jasandako tratu txar hori. Euskaldunok, baita Espainiarrek ere, esan beharko lukete, ez ditugu onartzen, zure hitzak. Eta pasa beharko ginateke ekintzetara. Bera adierazpenekin argi uzten du, berak biktimarioen alde dagoela eta argi utzi du berriro ere zigortua izan den general hoi bat berriro general bihurtuko lukeela. Politika arloan, gobernua osatzeko bilerekin jarraitzen duten Nafarroan, eta atzo egin zuten bilera geroa baik, zurekin Podemosek eta PSNek. Leire Martínez. Atzo egin zuten hiruko bilera, PSNek, Geroa Baik eta Elkarrekin Podemosek. Lehenik eta behin, Geroa Baik eskatu gisan PSNerekin elkartu zen eta gero arratsaldean hiruko bilera egin zuten. Bileren ondoren, aipatzekoa da, PSNren Ramon Altzorrizek egin zituen adierazpenak. Eskuinari aurre egin behar zaiola erran zuen, baina PSNek garbi utzi zuen Iruñeko udalean egin zuten abstentzioarekin gutxi inporta zaiola eskuina gobernatzea Iruñeko udalean. Guk bai ekarri dugu gure dokumentua eta gure dokumentu horretan 17 atal ezberdindu ditugu eta hoien baitan 11 neurri sartu dugu, gutxi gora bera 100 bat neurri osotara eta atalka eta sektoreka eta arloka banatuak, ezta? Bueno, hori da Geroa Baik ekarri duen proposamena eta mankomunera eskaini duguna. Orain zain gaude izan ere gu izan gara dokumentu zehatza ekartzen denak eta orain ikusiko dugu beraiek hitza eman dute bidaliko digutela gaur eta bihar artean eta ahalik eta azkarrenen hiruak mankomunean jarri hori Alderdi Sozialistak egingo duen lana izango da. EAJak eta PSek akordioa sinatu dute Arabako Foru Aldundian. Akordioak 4 ardatz nagusi ditu: ekonomiaren eraldaketa, zaintza arloarekin eta planetarekin konpromisoa eta Araba kolaboratibo bat izatea. Bi alderdiek akordioa sinatu dute lurralde bateratuagoa eta orekatuagoa
lortzeko. Ostegun honetan investidura saioa izango da eta bertan Ramiro González ahaldun nagusia izendatuko dute. Aurreko bi legegiltzaldietan bezala, gaur sinatzen dugu akordio honek berresten du Arabako gizartearen aniztasunen dugun konfiantza, ziur gaude politika dela tresnarik onena, espazio publikoan bizikidetza antolatzeko, ongizatea eta gizarte kohesioa bermatzeko, berdintasunerantz aurrera egiteko eta justizia soziala babesteko. Bilboko suhiltzaileek udalaren kudeaketa txarra salatu dute gaurkoan egindako prentsaurrekoan eta greba egun gehiago iragarri dituzte. Horrez gain, Bilboko udaletxeko areto batean deituta zuten agerraldia, atzo udalak baimena eman zien bertan egiteko, baina ohartarazi dutenez, azken momentuan atzera bota dute. Ikoa da, ezin gaituzte mehatxatu protestatzeari utzi diezaiogu. Asko daramatzagu gure eguneroko lana arautzen duten baldintzarik argirik gabe. Aspalditik esan diegu ez aparteko orduei. Horretarako lanpoltzako langileak dituzten. Une jakin batzuetan beste modu batera egiteko ezintasunagatik behar izan denean, aparteko orduen kontura indartu behar izan dugu zerbitzua. Udalak ez digulako ordaintzen denbora librearekin egindako lana. LAB eta ELA sindikatuek bi greba egun deitu dituzte Arabako egoitza pribatuetan. Sindikatuek lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute eta ekainaren 29an eta 30ean greba gehiago egingo dituzte. Greba deialdietan salatuko dute aurrekoan bezala 1.000 euro inguruko soldatak eta ratio onartezinak dituztela. ELA eta LAB sindikatuek eskatzen dute Bizkaiko erresidentzietako langileen baldintza berberak izatea. Eta Arabatik mugitu gabe, Euskara Abenturaren 4. edizioa Añanatik sartuko da Arabara. Uztailaren 1ean Maulen hasiko da eta uztailaren 11an iritsiko da Añanara. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Atzo, torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunean, Egiari Zor Fundazioak Donostiako Lakumbre jauregitik gertu oroitu eta omendu zituen estatu indarkeriaren biktimak simbolismo handiko lekuan. Euskal Autonomia Erkidegoan 1960tik 2014 bitartean 4.113 tortura kasu izan zirela jasotzen da tortura eta tratu txarrak ikertzeko proiektuaren azken txostenean.
Tortura zizpiden Nafarroan gobernuak prozedura abiatu du estatu indarkeriaren, poliziaren eta eskuin muturraren biktimak aitortzeko. Leire Martínez. Estatu indarkeriaren eta eskuin muturreko biktimen aitortza emateko sortu zen 16/2019 legea, foru legeaz baliaturik. Nafarroko gobernuak lehen elkarrizketak abiarazi ditu espreski sortu den batzordean. Eta bidean, oztopa unitz izan badu ere, prozedura abian da eta biktimek aitortza ekonomikoa jasoal izanen dute. Zeren aitortza ekonomikoa zarago, lege honek sosa emanen die biktima eta senitartekoei. 50 hildako baino gehiago, 1068 tortura kasu eta 241 zauritu dira egiari zor eta Nafarroko torturaren sareak zenbatu dituzten biktimetako batzuk. Eta horretarako eskuin muturrak edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko indarkeriaren biktimak aitortzeko eta erreparazioa eskaintzeko sortu zen 16/2019 foru legea. Eta bidean oztopa unitzekin topo egin behar izan duen arren, dozenaka kasu ikertuko dituzte orain. Horretarako, batzorde bat eratu du Nafarroako gobernuak. Eta bidean, oztopa unitzekin topo egin behar izan badute ere, dozenaka kasu ikertuko dituzte orain. Horretarako, batzorde bat eratu du Nafarroako gobernuak. Eta horrek, erabaki beharko du eskaera aurkezten dutenei, biktima izaera aitortu ala ez. Eta horren arabera, ea kalte ordaina jasotzea ote dagokien. 2019an heldu zen lege berria gurera. Gobernu aldaketak eta batez ere eskuina jarritako helegiteek gibeleratu zuten legean jasotako helburuak betetzea. Aitortza publikoa zarago, lege honek sosa emanen die biktimiei eta senitartekoi. 800.000 euro zauriek ezintasun latza eragin badute. 78.000 euro elbarritasun partziala izan badu. 100.000 euro elbarritasun osoagatik. 180.000 euro guztizko elbarritasunagatik eta finitzeko 250.000 euro heriotzagatik. 16/2019 sobera emeki ematen ari den aitortza, baina aintzineratzeko esperantzaz beterik dagoena. Eta Gipuzkoan gobernua osatuta ostegunean egingo dituzte batzar nagusietan diputatu nagusiak hautatzeko osoko bilkura eta bozketak. Itxura guztien arabera, Ider Mendoza jeltzalea hautatuko dute diputatu nagusi. Gipuzkoako batzar nagusiak eratuta daudela, osteguneko osoko bilkuran hautatuko dituzte diputatu nagusiak. Beste urrats bat emango dute Gipuzkoan, eta ekainaren 29 jakingo dugu nork aginduko duen Gipuzkoako foru aldundian, Markel Olanoren lekuko hartuta. Ez ustekorik ez bada Ider Mendoza jeltzalen hautagaia izango da aldu nagusi, EAJaren, PSeren eta PPren batzarkiden botoekin. Izan ere iragan ostiralean eratu zituzten Gipuzkoako batzar nagusiak mahaiko presidente Xabier Ezeizabarrena jeltzale izendatuz. Bere alderdikiden 17 boto ez gain, sozialisten 7 eta popularren 3 botoak ere eskuratu zituen Ezeizabarrenak. PPren babesa ordea ez da musutruk iritsiko. Carlos Iturgaiz PPko buruak jeltzale eta sozialistei ohartarazi die aurrera begira legealdian zehar egonkortasun nahi baldin badute alderdi popularrarekin negoziatu beharko dutela. Gauzak horrela maiatzeko hauteskundeetan herritarrek hautatutakoaren bestelakoa izango da Gipuzkoako mapa politikoa. EH Bilduk nabarmen egin zuen gora foru hauteskundeetan, EAJari aurrea hartuz. Maialen Iriarterekin EH Bilduk 22 eserleku lortu zituen batzar nagusietan, 2019an baino 5 batzarkide gehiago. Botoen ia 137 eskuratu zituen koalizio abertzaleak. EAJak berriz aurreko agintalditik hona 3 eserleku galdu ditu, botoen 132 lortuta eta beraz 17 batzarkide ditu. Dena den EH Bilduk aginte hartza baztertu eta jeltzalek, sozialistek eta popularrek bat egin dute Gipuzkoako batzar nagusiak eratzerako orduan. Horrek seguraski isla izango du Gipuzkoako foru aldundian ere bai.
Euskal Herria Bilduko eta Euskal Herria Baiko bozeramaileek Frantziako turrari buruzko agiri bateratua aurkeztu dute. Hendaian turra, kirol esparrutik haratago doan ikuskizun soziala dela eta milioika lagunen arreta erakartzen duela azpimarratu dute. Beraz, aukera paregabea dugu munduari erakusteko hemen bi estatutan banatutako herri bat dagoela. Ez garela ez frantsesak eta ez espainolak. Euskaldunak garela, Euskal Herrikoak. Erakusleio handi bat ireki zaigu turra jarraituko duten milioika pertsonari adierazteko hemen herri bat badagoela bere kultura eta hizkuntza propioarekin. Santiago zubia zeharkatzean, herri berean inposatutako muga bat besterik zeharkatuko ez duena. Aukera bat aurkezten zaigu munduari esateko hemen herri bat badagoela, Euskal Herria izena duena, bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabaki nahi duena. Kalejira batek Euskal preso, ieslari eta deportatuen itzulera aldarrikatuko du datorren ostiralean, ekainaren 30ean Iruñean, Sarek eta Etxeratek astelehen honetan iragarri dute ekimena eta peinek eta sindikatuek hartuko dute parte. Leire Martínez. Kalejira batek Euskal preso, ieslari eta deportatuen itzulera aldarrikatuko du datorren ostiralean Iruñean. Deialdian, Iruñako peinek eta sindikatuek parte hartu dute. Antolatzaileen arabera, Nafarroako hiriburua festaz eta aldarrikapenez betetzea asmoa da. Eta bitartean, Euskal preso, ieslari eta deportatuen etxeratzea exigituko da. Kalejira datorren ostiralean abiatuko da arratseko 8etan, Sarasate pasealekutik eta Udaletxe plazan finituko da. Hogeita 4 urte baino gehiago eman ditugu urruntze politikaren amaiera eskatzen, ankerra eta gizagabea zelako. Baina urruntze politika hori gainditzeak ez du berekin ekarri Euskal presoen eskubideen urraketaren amaiera. Etxerako bidea oztopatzen duten salbuespen neurriak eta eskubide urraketak arau direlako oraindik. Etxean nahi ditugu, etxera, bai, etxera. Horregatik dain garrantzitsua etxera aldarrikapena kalean ikusaraztea eta ozen aldarrikatzea elkarbizitzan aurrera urratsak emateko konponbidean jarri behar dugula preso, ieslari eta deportatuen auzia. Etxera bai, etxea nahi ditugu. Eta helburu hori errealitatea izan dadin denok behar zaituztegu. Zentzu honetan, datorren ostiralean arratsaldeko 8etan Sarasate pasealekutik abiatuko den etxera kalejiran parte hartzeko deialdia luzatu nahi diogu Iruñeko jendarteari. Lan gatazketan Urdulizko Santa Marine nagusien egoitzako langileek 2 hilabete baino gehiago daramate borrokan eta egunero 15 minutuko elkarretaratzeak egiten lanbaldintza duinak eskatu eta enpresaren inmobilismoa salatzeko asmoz. Gaur manifestazioa egin dute Urdulizen labek deituta. Urdulizko Santa Marine egoitzako langileek 2 hilabete baino gehiago daramate 15 minutuko lanuztek egiten enpresaren inmobilismoa salatzeko. Lanbaldintza duinak eskatzen dituzte eta zaintza etekin ekonomikoen gainetik jarriko duen eredua exigitzen dute. Hala, labek 3 orduko lanuztera deitu du ekainaren 27 eta 28. Oharta zuten ez alaber, enpresak nahi du gerokultoreak paziente diabetikoei insulina ematea arduratzea eta horrek langile horien funtzioetatik erabat kanpo egoteaz gain, egoiliarren osasuna arriskuan jartzen du. Horrez gain, grebarako eskubidea aldarrikatzen dute, izan ere eskubide hori behin baino gehiagotan urratua izan da mehatxu eta oztopen bidez. Hori gutxi balitz, enpresak grebetan parte hartu duten grebalari batzuei kontratua ez luzatu edo alde batera uste erabaki du. Bestalde, Bilboko suhiltzaileek udalaren kudeaketa txarra salatu dute gaurkoan egindako prentsaurrekoan eta greba egun gehiago iragarri dituzte.
Bilboko suhiltzaileek udalaren kudeaketa txarra salatu dute eta hori dela eta greba egun gehiago iragarri dituzte. Horrez gain, Bilboko udaletxeko areto batean deituta zuten agerraldia. Udalak baimena eman zien bertan egiteko, baina ohartarazi dutenez, azken momentuan atzera bota dute. Baimena bagenuen, roda prensa barruan egiteko, baina udalak azken momentuan ezetz esan du eta hemen gaude. Bere aldetik, udalak adierazi du baimena ematerakoan gaizki ulertu bat egon zela. Sindikatuek eurren egoitzetan egin behar dituzterako agerraldiak. Kontuak kontu adierazpenak eman dituzte Bilboko udaletxearen atarian. Nahikoa da. Ezin gaituzte mehatxatu protestatzeari utzi diezaiogun. Asko dira euren eskaerak besteak beste adostutako neurriak betetzea. Asko daramatzagu gure eguneroko lana arautzen duten baldintzarik argirik gabe. Aspalditik esan diegu ez aparteko orduei. Horretarako lanpoltzako langileak dituzte. Une jakin batzuetan beste modu batera egiteko ezintasunagatik behar izan denean, aparteko orduen kontura indartu behar izan dugu zerbitzua. Udalak ez digulako ordaintzen denbora librearekin egindako lana. Egoera horrela, grebara deitu dute ELA, LAB eta Kominziz Obrera sindikatuek uztailaren baterako, Frantziako urriaren hasiera eta hilaren 6-rako, 7-rako eta 8-rako egun horietan Bilbao bekalai jaialdia ospatuko baita. Eta zalantzarik gabe, udalak datozen egunetarako aurreikusitako segurtasun dispositiboari eragingo diote. 4 greba egun deitu dituzte. Edonola ere, ostegunean negoziazio maila izango dute bi aldeek eta ikusteke dago zer gertatzen den. Uztailaren 5ean martxan jarriko da Bilbo-Iruña Lababusen autobus linea zerbitzu berri horrekin Arabako garraioaren plan zuzentzailea amaitutzat. Eman da lineak, autobus berriak maiztasun gehiago, oinarrizko tarifak 144 txikiagoak eta deskontu gehigarria bat txartelarekin izango ditu. Bilbo-Iruña linea berriak tarteko geltokia ere izango du Altsasun eta gaur egun baino denbora laburragoan egingo du ibilbidea. Kulturarlora salto, zinegoak Bilboko LGTBIQ+ zinema eta arte eszenikoen jaialdia ekainaren 26-tik uztailaren 3 ospatuko da eta jada Angeles Cruzek jaso du zinegoak jaialdiko ohorezko saria. Vemos muchos Méxicos y desde las comunidades también estamos contando historias. Muchas gracias. A los cerros, en fin, creo que viene mucha diversión. Me vino la espíritu y dije, ¿cómo que no existe algo? No existe abiertamente, no se habla de ello, pareciera que no funciona así, digamos, y que el rollo machista se ha impuesto. Finalmente uno habla desde donde te interesa. Entonces me interesa abrir este tema de la homosexualidad femenina y debatirla. Tabakalerak That Time inauguratu du zentroko erakusketarik handiena Arte Ederren Bilboko museoarekin batera egindakoa, sorkuntza garaikidetik abiatuz. 80 artistaren 107 lanek osatzen dute. Denbora ulertzeko Donostiako Tabakaleran dagoen That Time erakusketa baino hoberik ez da. Arte Ederren Bilboko museoarekin batera egin dute sorkuntza garaikidetik abiatuz. Sorkuntza zentrotik museora igarotzen den ohiko prozesua irauli egin dugu eta museoaren bilduma bikainaren aukeraketa bat zabaldu dugu Tabakaleran irakurketa berritzailea emanaz. That Time orainean finkatutako begirada batez hurbiltzen da bildumara, baina begirada hori iraganera eta etorkizunera ere mugitzen da. Arteari, denborari eta memoriari buruzko kontakizun berezi bat proposatu digute. 80 artistaren 107 lanek osatzen dute erakusketa. Ikuspegi poetiko eta irudimenezko ariketa batetatik heltzen dio denboraren gaiari erakusketa honek. Museoko bilduma da erakusketaren jatorria eta orain Tabakaleran dago erakusgai artearen eta memoriaren inguruko kontakizun bat proposatzeko. Esanahia ematen diola eta zentzua ematen diola Tabakaleraren ibilbideari eta sorkuntza zentro izaerari ere.
Artelanak azaroaren 5 arte egongo dira ikusgai Donostian. Oso gutxi falta da Sanferminetarako eta dagoeneko udalak festetarako programazioa aurkeztu du. Musika, dantzaldiak, kilikiak, erraldoiak eta su artifizialak dira protagonista munduko festarik famatuenetan. Herri Sanferminak ordea egun bakarreko festa iragarri du. Sanferminetarako egun gutixko falta direlarik, udalak festetarako egitaraua aurkeztu du. 852 ekitaldi, 9 eguneko festa etengabean. Dantzaldiak, kontzertuak, suak, erraldoiak, kilikiak. Como alcaldesa me gustaría que en estas semanas previas aprovechemos esta ilusión para preparar unas fiestas en las que la diversión, el respeto, la convivencia y la alegría sean las grandes protagonistas en Pamplona. Aurten, ez da foruen enparantzan kontzerturik izanen, eta horren ordez, DJ-ak paratu dituzte. Foruen enparantzan izaten ziren kontzertuak ordea, Gaztelu plazan izanen dira. Euskal talde apenas bakarra, ETS izanen da. Aipatzekoa ere, txistulariak udaletxeko atondora bueltatuko direla. Eta erraldoi eta kilikien konpartxaren agurra, udaletxe plazatik Gaztelu plazara pastuko dela. Kontzertu alternatiboagoak berriz, konpainia plazan izanen dira. Txupinazoa eta prozesioa dira egitarau ofizialean falta ez diren gauzak. Eta herri Sanferminei dagokionez, egun bakarreko egitaraua ospatuko da. Udalak berriz ere, txoznak, festatikat eta urruti paratzeko baimena soilik eman duelako. Dugu herri Sanferminak egitarau bat baina askoz gehiago direla, espazio bat baina askoz gehiago direla, eta gure apostua da jai parte hartzaileak, anitzak, euskaldunak, ekologistak eta feminista batzuk egitea, eta beraz, animatzen dugu mundu guztia, balore horiek Sanfermin guztietan presente izatera. Herri Sanferminen alternatiba, egun bakarreko festa eginen du. Uztailaren 10ean izanen da, O plazan. Txozna, kontzertu eta herri bazkariarekin. Gora Sanfermin! Eta Sanferminekin jarraiki, baina kiroletara salto, uztailaren 7tik 14 jokatuko da Sanferminetako binakako torneoa, iazko egiturari eta sistemari eutsiko diote eta Labriten izango dira partidak. Asteburu korapilatsua espero da trafikoari dagokionez. Udako irteera operazioak eta Frantziako turraren 110. edizioaren hasierak bat egingo dute eta bilgailuen joan etorriak eragin handia izango du. Turrasteko 4 egun falta direnean, Bingen Zupiriak azpimarratu du jaialdi hau Euskadiren irudi positibo bat munduan proiektatzeko aukera paregabea izango dela. Segurtasunari dagokionez, negoziazio mahaian berriro esertzeko deia egin die sindikatuei. Herritarrok daukagu aukera paregabe bat, asko gustatzen zaigun gauza batetaz gozatzeko, gozamenerako. Ikuskizun honekin gozatzeko, gainera kirolzale eta txerrindulariak edo txerrindulazale bagera horretaz gozatzeko, eta honetarako behar diran azpiegitura guziak eta behar izan guziak antolatzen dira une honetan punturik garrantzitsuenetan. Gure ustez Jaurlaritzak etengabe adierazi duela bere borondate osoa elkarrizketaren bitartez akordioetara iristeko. Bilar horiek amaitu dira sindikatuen ordezkariak maitik altxa direnean. Jaurlaritzak egin duen proposamenak jasautzen ditu 38 neurri zehatz. Hainbat astetan eta hainbat hilabetetan segurtasun sailak ertzainen ordezkari diren sindikatuekin hitz egindako
eta negoziatutako kontuak. Hori dira, 38 proposamen horiek, 18 milioi euroko valorazio bat dutenak. Beraz ez dago arrazoirik ez jarraitzeko hitz egiten eta ez jarraitzeko akordioak lortzen. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan, Beleren zerua irabazi abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur. Utzi dituenak gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 puntu eusatarian dituzuela eskuragarri. Gero arte. Nik baino ez du inor ulertzen, Bryce Dallas Howard, Black Mirroren, mundu guztiago xatze arrean buruz bera. Erortzen, mendian gora iko nahian, amaitzen dut beti labaitzen. Erortzen, kontzientzia lasai dutenak, agurtzen ditut amildu bitartean. Black Mirroren, mundu guztiago xatze arrean buruz bera. Edurtzen, mendian gora iko nahian, amaitzen dut beti labaintzen. Edurtzen, kontzientzia Genialenetako bat izan dek. Gure herri berdu Jeismari bezalako jende asko. Ez dakit berrozia ziren hori edo PNV-ko zerak, Austia Limpia. Jende batentzat arazoa da, ezin dugu erosi Jeismari. Intelektual bat. Polifacético, ¿eh? O sea, tenía un sentido del humor muy perceptible. Bueno,